Gaurko saioa energia berriztagarrien eta bioaniztasunaren inguruan hitz egiten amaitu genuen, gizakiok hainbat azpiegitura sortu ditugulako ez, urteetan zehar, eta erosorgailuek bezala, beste azpiegitura batzuk ere badituzte eraginak eta eragin kaltegarriak bioaniztasunean. Garraioak ez, zer esan handia du klima aldaketan, gas isuri handiak garraiotik datozelako ez, berotegi efektuko gas isuri asko garraiotik datozelako, baina garraioak bioaniztasunean ere baditu beste inpaktu batzuk, inpaktu handiak gainera, eta bioaniztasunaren galera eta klima aldaketa jatorri bereko bi arazo dira, askotan separatuta edo bakoitza bere aldetik ikertu eta aipatu izan dira, baina funtsean arazo berdinetik datoz ez, guk gure ingurunarekin nola jarduten dugun, eta ezin zaio klima aldaketari aurre egin bioaniztasunaren galerari aurre egin gabe. Azpiegitura ohikoenetakoa guretzako errepideak dira ez, guretzat oso azpiegitura normalak dira, egunero erabiltzen ditugulako eta asko daudelako, gu bizi garen eremuan behintzat errepide asko ditugu. Eta noski guretzat oso erosoak dira. Baina seguru gogoratzen zaretela eremuren bat, duela gutxi errepide bat sortu dutena, edo lehenago bide bat zena errepide bihurtu dutela autoak pasatzeko edo dena delakoa, ez? Jarraitzen dugu errepideak eraikitzen, duela urte batzuk errepiderik ez zegoen eremuetan. Eta betitik ikusi izan ditugu baita ere animaliak errepidean hilda, errepide ertzean edo errepidean bertan. Baina noizbait pentsatu aldugu errepide horiek ze eragin izan dezaketen animalien populazioetan, ez? Hilketa horiek badute eraginik populazio mailan? Eta animaliak hiltzeaz haratago ze eragin gehiago dute errepideek? Zein animalia hiltzen dira gehiena errepideetan? Eta Euskal Herrian edo Nafarroan zenbat animalia hiltzen dira? Gauza galdera hauetako batzuei behintzat erantzuten saiatuko gara saio honetan. Aipatu dut guretzako oso ohikoak direla errepideak ez, eta ezinbestekoak bilakatu dira gaur egun, eta oso ohituta gaude errepideak ikustera, ez, normalizatuta dugu erabat azpiegitura hori. Baina gizakion beste eraikuntza bat da, hau da, ingurune fisikoa eraldatzen duen azpiegitura bat da, azken finean, eta duela urte batzuk, dexente, baina duela urte batzuk ez ziren existitzen. Errepidea ez, baina topatu den kalea adokinatu zaharrena, Ur hirian topatu zen, Mesopotamia, garai batean Mesopotamia zenean, eta Kristo aurreko 4.000 urtekoa da. Hau da, orain dela 6.000 urte dagoeneko bideak eraikitzen ari ginen. Lehen errepide sarea, noski ez asfaltatua, baina harrizkoa ez, merkataritzarako eta bertatik animaliak eta pasatzeko, Dario lehenengoa erregeak eskatu zuen eraikitzea ez, errege persa horrek Kristo aurreko 500. urtean. Eta errepideen lehen ekspansio handia, Erromatar inperioarekin gertatu zen, Kristo ondorengo 312. urtean. Noski hori hauek gurdiak eta animaliak erabiltzeko errepideak ziren,
ez gaur egun errepide bezala ulertzen dugun hori asfaltatu gabekoak, harrizkoak edo dena delakoak, baina errepideak ziren azken finean. Eta eraiki zen lehen autopista, 1930 hamarkada horretan eraiki zen Alemanian. Hau da, gaur egun errepide, autobide modura ulertzen dugun azpiegitura hori. Bueno, geroztik pasa diren urte horietan, gaur egun 21 eta 32 milioi kilometro errepide daudela kalkulatzen da mundu osoan. 2018ko datuen arabera, batzuk gehiago esaten dute, beste gutxiago, eta kalkuloen arabera 2050erako oraindik ere errepide kilometro gehiago izango ditugu. Dentsitate handiena, errepide dentsitate handiena Europaren ipar-mendebaldean dago, eta baita Asia hegoaldean eta ekialdean ere. Eta kontrara errepide oso gutxi daude, adibidez Kanada iparraldean, eta Errusian baita ere. Basamortuetan noski eraiki ezin direnez, edo basamortuan Saharan adibidez oso errepide gutxi daude. Eta Amazonasen datuen arabera ez daude errepide asko, Amazonas inguru horretan, oihana dagoen eremuan, ez dago jasota errepideak daudenik, baina hor kontutan izan behar da, deforestazioagatik errepide ilegal asko eraiki direla. Eta honek eskatzen duena da, gai honek eskatzen duena da pixka bat perspektiba aldaketa bat. Hau da, animaliek errepidea gurutzatzen dute, askotan esaten dena, edo errepideak gurutzatzen du basoa edo orokorrean habitata. Guk ez dugu hala ikusten, baina autoan balimagoaz eta batean orkatz bat edo basurde bat gurutzatzen balimada edo gurutzatzen badu errepidea, guk pentsatzen dugu animalia horrek errepidea gurutzatu duela eta noski errepidea gurutzatu du, baina berak gurutzatu aurretik errepideak gurutzatu zuen habitat hori. Hau da, duela urte batzuk, seguruenik ez, seguro, urte asko edo gutxi, baina hor ez zegoen errepiderik duela urte batzuk. Eta errepideak azken finean animalientzat eta habitatentzat harresiak bezala dira, bidea mozten duten egiturak. Guk baso bat edo habitat bat ikusten dugunean, ez dugu ikusten bertan biderik edo baote dagoen, baina habitatetan joan etorriak daude, animaliak alde batetik bestera mugitzen dira, haien bizitzan zeharrez, alde batean jateko, bestean lo egiteko dena delakoa, eta guk ikusten ez badugu ere, errepidea hasten den momentuan basoa mozten da, edo habitata moztu egiten da. Beraz, ekosistema naturalentzat errepideek eragina dute, eremu horietara sarbidea ematen dutelako aurrez ukitu gabe edo gizakiok eraldatu gabe zegoen eremu batean. Baso bat baldin baduzu eta batean errepide bat eraikitzen baduzu, aurrez baso hori ukitu gabe zegoen eta errepidea eraikitzean bertara sarbidea eman diozu gizakiok sortzen dugun guzti horri. Eta aerosorgailuekin aipatu genuen bezala, errepideak eraikitzerakoan ere gutxitan hartzen da kontuan bertan bizi diren espezien banaketa. Espezie bakoitzak bere banaketa du, hau da maiztasun handienarekin okupatzen duen eremua, alde batean jaten duelako, bestean lo, eta beretzako egokia den eremu bat delako, horrek animaliaren banaketa osatzen du. Eta banaketa horren barnean, batean errepide bat eraikitzen badugu, edo errepidea esan dezakean bezala, trenbidea esan dezaket, edo baita linea elektriko bat, halako azpiegitura bat eraikitzen denean, zatitu egiten dugu animalia horren, edo beste edozein bizidunen
banaketa edo habitata. Eta askotan gainera, errepide hori tranpa hilgarri bat bihurtzen da animalia horrentzat, gurutzatzea erabakitzen baldin badu. Beraz, esan dugun bezala, errepideen eragin argiena edo ikusten errezena da zuzeneko hilketak. Animaliak gurutzatzean, suerte txarrez, auto bat pasatzen baldin bada, zuzeneko hilketa gertatzen da. Eta noski, errepideak erabiltzen ditugunontzat ere, arriskutsua da animaliek errepideak gurutzatzea. Hilketa hauek kuantifikatzeko mundu mailan egin dira, hainbat ikerketa, kalkulatzeko, batzuetan egin dira eguaztun edo animalia talde batzuekin, espezieka baita ere, eta bagoaz hor ikerketak pilatzen. Adibidez, Herbeheretako errepidetan urtero 159.000 ugaztun eta 653.000 hegazti hiltzen zirela kalkulatu zen. Bulgarian 7 milioi hegazti. Australian 5 milioi igel eta narrasti hiltzen zirela estimatu zen. Eta Estatu Batuetan, kontutan izan da oso eremu handia dela, baina egunero milioi bat ornodun hiltzen zirela kalkulatu zen. Ikaragarrizko zifrez ari gara hitz egiten. Eta hemen, gure lurraldean, ez dakigu, informazio gutxi dugu honen inguruan, ez delako behar bezala ikertu oraindik behintzat. Baina errepideak badituzte beste eragin batzuk eta horietako bat habitaten zatiketa eta konektibitate hori galtzea da. Habitat baten erditik errepide bat eraikitzen den momentuan, habitat hori bitan zatitzen da. Horrek noski animalien mugimenduak baldintzatuko ditu, edo ez dutelako errepidea gurutzatuko, edo bildurra emango dielako, edo gutxiagotan gurutzatuko dutelako, beraz hor sortzen da zatiketa bat. Eta noski espazio gutxiago dute animaliek mugitzeko, hasiera batean, adibidez 10 hektareako habitata bazuten, orain 5 hektareako 2 habitat izango dituztelako. Baina gainera, errepideak eremua eraldatuko du. Eta ez bakarrik errepideak berak estaltzen duen azalera hori, baizik eta ingurua ere animalientzat usagarria delako. Beraz, habitat bat geroz eta handiagoa izan, gizakiongandik edo aldendutako eremu handiagoa da. Eta azalera txikitzen den momentuan, perimetroa ere proportzioan handitzen denez, gizakiongandik eraldaketa horiek sumatzeko, gizakion eragina sumatzeko, probabilitate edo eremu gehiago daude eta beraz leku babes gutxiago dute. Eta habitaten zatiketak bestalde beste ondorio bat ere badu, eta hori da odolkidetasun arazoak izatea. Odolkidetasuna edo endogamia da elkarrekin ahaidetuta dauden animaliek elkarrekin ugaltzea. Eta hau gertatzen da, endogamia gertatzeko probabilitatea handitzen da, populazio batean edo espezie jakin batean, bapatean banakoen kopurua jaisten denean. Gertatu daiteke faktore naturalengatik, lurrikarengatik, uholdeak, suteak, dena delakoagatik, bapatean individuo gutxiago daude, eta noski gizakiaren hainbat aktibitateen ondoriozkoa ere izan daiteke, eta horien artean errepide bat eraikitzea, populazioa bitan zatitzen dugulako. Eta odolkidetasuna arazo bat da, ze gaixotasun genetikoen prebalentzia handitu egiten da odolkidetasunarekin. Populazioaren zati batek gaixotasun jakin bat badu, baina ez bazaio espresatzen, eta hori berekin ahaidetutako beste individu batekin ugaltzen bada, probabilitate hori biek baldin bazuten gaixotasun genetiko hori espresatu gabe, hauek ugaltzean
probablegoa da ondorengoak gaixotasun hori pairatzea. Eta hau, modu sinplean esan da, baina odolkidetasunak hainbat arazo ekartzen ditu. Eta honen adibide ona da, Carlos Borbón, bigarrena, honek odolkidetasun 25% odolkidetasuna edo zuen, bere geneen 25% erreplikatuta zeudelako, bere aita bere ilobarekin ezkonduzelako eta ondorengoak izan zituztelako. Beraz, gizakiotan ere gertatu daiteke eta basabizitzan ere bai noski. Zeharka aipatu dugu habitaten degradazioa, errepiderik ez zegoen toki batean errepide bat eraikitzen balima da, eta ez da bakarrik errepideak berak estaltzen duen eremu hori eraldatzen, baita ingurua ere. Besteak beste, argiagatik, autoen edo farolen argia, zarata dagoelako, kutsadura kimikoa noski, gure osasunarentzat txarra den bezala, animalientzat ere kutsadura kaltegarria da, eta populazio mailan ondorioak ekar ditzazke. Eta kutsadura ez da bakarrik autoen gasak, baita pneumatikoen materiala edo autoek askatzen dituzten metal askotunak edo dena delakoa. Beraz, baldintza hori guztiek eragiten dutena da errepidearen inguruan animalien dentsitatea jaistea. Gaixotasunen transmisioa ere handitu egiten da errepideekin, badakigu bakterioak eta virusak alde guztietan daudela, eta noski autoetan ere bai. Eta autoak garraio bide edo izan daitezke gaixotasunentzat, toki batean, autoa toki batean hartzen duzulako, eta beste zure helmugara joan bitartean, kasualidadez gertatu daitekelako gaixotasunak edo organismo horiek zabaltzea. Eta espezie inbaditzaileak ere zabaltzen dira errepideen bidez. Askotan errepide ertzetan espezie inbaditzaileak egoten dira, landareak adibidez, kortaderia izan daiteken moduan, alde batetik errepide ertza eraldatutako lurra izaten delako eta errazagoa delako inbaditzeko, baina bestetik garraio bideak, hau da, autoek edo kamioek edo dena delakoek eraman dituztelako bertara. Aipatu duen guztia errepide egotzi dietez, baina eragin hau edo oso antzekoak gertatzen dira baita ere beste azpiegiturekin eta bereziki azpiegitura linealekin. Azpiegitura linealak dira informazio kartografiko antolatua eta sailkatua dutenak, hau da, trazadura edo ibilbidea lineal bat jarraitzen dutenak. Eta hauek izan daitezke noski errepideak, trenbideak ere bai, mendietako kortafuegos deritzen hauek baita ere kontsideratu daitezke azpiegitura lineal bat, kableak baita ere, eta langak, mendietan hain ohikoa diren langa horiek, baita ere esi modura funtziona dezakete animalientzat. Eta hau guztia lur lehorrean, baina itsasoan egoera ere nahiko antzekoa da. Itsasontziekin ere harrapaketak gertatzen dira, gehien bat zetazioekin, edo baita itsasdortokekin, azalean ibiltzen diren animaliekin, kutsadura kimikoa dago baita ere, akustikoa ere bai, hau da, itsasora ere zabaldu dezakegu eragin hau. Beraz, gai hau azpiegiturek bioaniztasunean duen eraginari buruzko gai hau ez da asko entzuten, baina poliki-poliki bagoaz arazoa hartzen eta bagoaz irtenbideak topatu nahian, baita ere, gure eragina murrizteko azpiegitura hauekin. Eta horietako bat da animalientzako pasabideak.
Animalientzako pasabideak dira, azpiegitura lineal batek banandu dituen bi habitat lotzen dituen egitura bat. Izan daiteke zubi bat, gehienetan animalia handientzat eraikitzen direnak, orkatzentzat, oreinentzat, basurdentzat, aberentzat ere izan daiteke, ez? Errepide bat, alde batetik bestera animaliak pasa ahal izateko, zubi moduko bat eraikitzen da. Edo izan daitezke baita ere tunelak, errepideen azpitik doazenak, anfibioentzat edo ugaztun txikientzat, azkonarrentzat edo trikuentzat, xaguentzat, eta beste hainbat animalientzat. Eta noizbehinka ura ere jartzen zaie, lakutxoak edo aintziratxoak jarri daitezke baita ere anfibioak pasa ahal izateko. Beraz, hau bada irtenbide bat, azpiegitura lineal horiek sortzen duten oztopo hori ekiditeko, baina esan bezala animalien banaketa kontutan izatea garrantzitsua da, jakiteko zein izan daiteken leku honena pasabide hauek eraikitzeko. Sakanan badugu adibide bat, Urbasandia eta Aralar eremu horiek batu nahi dituen animalientzako pasabide bat eraiki dute, Etxarri Aranatzen altueran, 60 metro luze ditu eta 55 metro zabal, eta oraindik eraikitze prozesuan edo dago, baina landaretza haztea nahi dute, ez da zubi bat bakarrik, basoaren estensio bat edo izatea du helburu, animaliak bertatik eroso pasatzeko. Bi eremu hauek, Urbasandia eta Aralar garai batean batuta zeuden, edo behintzat ez zegoen haien artean oztoporik, baina Sakanako errepidea eraiki zenean, hor jarri zen harresi moduko bat bi eremu natural hauek banandu zituena. Eta animalientzako pasabide horrek eremu horiek batu nahi ditu berriro. Beraz, pasabide hauek infrastruktura lineal batek banandu dituen bi eremu lotzeko balio dute, eta beste adibide bat dugu korridore ekologikoekin. Hauek funtzio bera dute, garai batean banandu ziren bi habitat batzea, baina kasu honetan ez da egitura zubi edo tunel antzeko bat, baizik eta kasu honetan izango litzateke lur zati bat erabiltzea korridore bat sortzeko edo bide bat sortzeko. Askotan gertatu izan da, eraikuntza dela eta edo nekazarietzagatik, errepideak eraiki direlako edo industria eremuak egin direlako, bi habitat banandu egin direla. Eta hauek batzea du helburu. Noski herri bat eraikita baldin badago, ez dugu herria bota behar bi habitat batzeko, baina utzita dauden eremuak, abandonatutako industrialdeak edo eraikuntza zaharrak, edo errepide zaharrak, dagoeneko erabiltzen ez diren errepideak, edo baita ere oztopo modura konsideratu daitezke landaketak, bi basoen artean landaketa bat baldin baduzu, hori oztopo izan daiteke, segun ze espezierentzat. Hauek bota edo leheneratu eta habitat autoktonoa sortuz, bananduta dauden bi habitat lotu nahi dira. Eta hemen aipatu nahiko nuke ibarbasoen garrantzia, baita ere, ibaien ertzetan egoten den edo egon izen basoaren garrantzia, ze hauek korridore ekologiko naturalak dira. Askotan moztu egiten dira ibarbasoak nekazaritzagatik edo landaketak jartzeko edo dena delakoa, baina ibaiak egitura linealak dira haien horretan, ez? Eta beraz, bertan haien ertzetan dagoen basoak, korredore bezala funtzionatzen du, bertatik animaliak mugitu daitezkelako lasai. Ibaietako ekosistemez aritu ginenean gainera, aipatu genuen, landaketak beharrean basoa edo ibarbasoa naturala uzten balima da, horrek eragina duela ibai ekosisteman,
baina baita lur lehor hori erabiltzen duten animalietan ere. Beraz, egitura hauek, korredore ekologikoek eta animalientzako pasabideek lortu nahi dutena da infraestrukturek, hainbat azpiegiturek zatikatu dituzten habitatak batzea, azken finean naturari lekua emateko eta zatikako habitatak izan beharrean, segida bat lortu ahal izateko. Bai fauna sentikorrarentzat, galtzorian edo arriskuan dagoen faunarentzat, baina hori edozein organismok erabil dezake. Hala ere, aipatu behar dut, bitxikeria bezala, zapelatz arruntak adibidez, errepideak baliatzen dituela elikatzeko, dena ez da txarra, zapelatz batzuk ikusi da errepideak erabiltzen dituztela bertan hilda dauden animaliak jateko, beraz ikusten baldin badituzue zapelatzak askotan ikusten dira. Errepide ertzean, jakin errepideetan hiltzen diren beste animalia batzuk erabiltzen dituztela edo ikasi dutela behintzat, haien elikaduraren parte bihurtu dituztelako. Beraz, garraioa gasen isurketen iturri izateaz gain, hori asko entzuten den arren, habitatak eraldatzeko gaitasuna ere badu garraioak eta azpiegitura linealek orokorrean, eta askotan eremu naturalak hondatzen dituzten egiturak dira. Beraz, beharrezkoak ditugunez, guk ere azpiegitura hauek, garrantzitsua da benetan beharrezkoak ditugunak bakarrik eraikitzea, eta kontuan izatea baita ere non eraikitzen ditugun, bertako animalien banaketa kontutan izatea, ahalik eta eragin txikiena sortzeko, eta eraikitzen baldin badira, egitura berriak eraikitzen baldin badira, kontutan izatea pasabide animalientzako pasabideak edo korredore ekologikoak bezalako irtenbideak ere existitzen direla, eraikitzea beharrezkoa baldin bada, sortzen duten sortzen duten eragin negatibo hori ahalik eta txikiena izan dadin. Holaxe utziko dugu gaurkoz, espero dut, hemendik aurrera garraio bideak, errepideak eta beste azpiegiturak, beste modu batera ikusiko dituzuela, eta balio dezala honek, kontzientziatzeko eta ikasteko. Hurrengo saiora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.